Jaun Andreo, arratsaldeon berriz ere, arratsaldeko 6 eta 6 minutu dira, eta bere alasi hasiko da urtengo buruz-buruko final nagusia. Txapelketa eskais bati bukaera handia eman nahi lioken eta eman behar lioken finala. Gorriz, txapelduna, oraindik ere txapeldun dena, Ruben Beloki, boskarren txapelaren bila, ez dira asko, bost txapel irabaztera iritsi direnak, eta lehen da bizikoaren bila, Abel Barriola lehen da bizikoa, baina urteko bigarren txapela izango luke, lauterdiko txapelduna bera delako. Lauterdian ere BB-etik hasi behar izan zuen, eta finalera iritsi eta pronostiko guztiak irauliz Patxi Eugiri ongi irabazizion, buruz-burukoan pilotaleku guztian finalean sartu da, Elkorori Aixe irabaziz, Agirreri ere ondo, gehiago kostata, baina nagusitasunez behintzat, eta oso pilotari lehiakorra da Barriola, hau jendearekin egun handietan hazi egiten da, eta gaur ere ez dut uste kokilduko denik. Eta ea bi botilerekin labur-labur hitz egiteko modurik dugun. Ola Etxea hortxe du, Koldo? Hemen txede bai, Ola Etxea Jose Antonio nire onduan, eta, bueno, momentu honetan ikuste galdera logiko bakarra dagoela, ez da? Zer moduz, izu dut, Abel, ze sentsazio ditu? Ez, oso beroketak eta ongi iten nahi da, eta, bueno, esperantzak betire. Xabierrek esaten zuen oso pilotari lehiakorra dela, eta egia da, ez da? Hau, hazi egiten den horietakoa da, eta mutil talientea du. Hola, zea dienen konfrontazio kampionatoak eta azitzen da, eta bai, oso kompetitiboa da, bai. Aztirik, izan aldezu begiratzeko Ruben Belokiri? Bueno, ez, gehi esan naiz, gehi berak ikatzen nahi naiz nola den, eta ez, gehi behidetu egi esan, ez. Ze partidu espero? Bueno, momentuz, bi izautu da, gorra, ez, oso gorra, a ber, zein hausten den, eta espero, guk irabaztea, ez. Zuerte izan? Si, asko. Mikel Unanue harrapatzea ere komeni litzai guke, aldageletan sartu berria da, Añorkako pilotaria, baina Laibster izango da berriz ere, bere lekuan, eta harrapatuko dugu, bai. Hementxe dut Mikel eta galderatxo bat. Mikel, galdera bat bakarrik. Zer moduz dago Ruben? Ni uste dut, ondoa, hola. Hasiera oso garrantzitsua izango da. Bai, hasieran, azten ja irabazten, hobeto, lasea egoteko, eta, ondo atereten. Suerte izan. Eskerrik asko. Mikel Unanue, badoa bere aulkira, eta bere mutilaren ondora. Eta Xavier, ibili gaituk ze diru ateragote zen, eta azeran dirua oso nabarmen Ruben Belokiren alde, duela 3 aste, eta horrela, gaur etorri garenean Barriolaren aldeko joera ote zuen entzun dugu, baina diru erreala esan beharko genuke oraintxe bertan aididan dagoen oihu hori 1000 gorri da, dirua parean Ruben Belokiren alde. Pilotak ere erabakigarriak izan daitezke, eta laster ikusiko dugu nolakoak diren gaur batak eta besteak aterako dituztenak. Ostiralean egin zuten pilota hautaketa, normalean 3 egun lehenago egiten da, baina badakizue aste hau berezi xamarra izan dela, 2 huelga egun izan direlako, bata bestearen ondoren, eta horregatik istilurik eta salsarik eta arazorik izan ez edin ostiralean jarri zuten, eta ez zuten kexa hundirik izan, ez batak eta ez besteak, baina eurek nahi zuten ura ere erabat ez omen zuten aurkitu. Baina horrek ez du esan nahi pilota hautatzaileak Fernando Tapiak asmatu ez duenik. Batzuetan pilotariei gehiegizkoak diren pilotak ere komeni izaten zaizkie, eta ni neu behintzat ez naiz bakoitzari berea ematearen aldeko, bestela hautatzaileak alperri lirateke, bakoitzak etxetik poltsikoan ekarriko lituzke bere biak eta kito. Ea hautatzaileek asmatu duten eta pilotariek ere asmatzen duten egin behar duten horretan. Ruben Belokiren datuak dira hauek. 27 urte ditu burlatarrak, 1,87 zentimetro eta 90 kiloko pisua. 6 urteren aldea dute bi pilotariek.
Xavier, eta gizon honen ahotsa entzuten duzuenean, laizter jakingo duzue zein den? Arratsaldeon. Leon, Ze tankerako partidua gertatuko ote zaigu? ona ikusiko. Bai? Gaur ona ikusiko. Importanti izetea azerako itxura ere. Urruti xamarretik, baina ze tankera bat diozu Ruben Belokiri eta Abel Barriolari? Neuri hor dabiltzen bitartien zeak izo gustatzat. Abel, ez da lasai jo jotzeko morue, Ruben lotu samarra ikustet. Hasierako finala, lehendabiziko finala, balinte etorri, edo ja esperientziarekin, zer ote da hobea? Ni pentsatzat esperientzia beti hona ala, Zergatik, gauza asko pasatzeia hor dabiltzen nahi, beti aizetati ikizit ja. Eskakitia askotan izan hori da, Eskakitia atreiu izete ala, da horrek ebe bentaki eukiko. Baina neune jo esperientzia gutzia. Argi Luciano, eskerrik asko. Bai. Uste dut, Xavier, Ez da zalantzarik. ez da zalantzarik, ez da? Luciano Juaristi Atano amargarrena. Behin berak jokatzen zuen urte haietako batean, telebistako komentarista batek Atano X deitu omen zion. Baina Atano amargarrena, bi aldiz buruz buruko txapeldun izana, eta bere garaiko pilotaririk handienetako bat. Pilotaz asko bakiena gainera, eta gizon gozoa eta atsegina. Eta gurekin beti ongi portatu hori dena. Eta lehen esan dut, 6 urteren aldea dutela, baina hanka sartu dut noski. 74ko abuztuan jaioa da Ruben Beloki, beraz 27 urte ditu, 28 bidean, eta Barriolak berriz maiatzean bete zituen 24. Beraz, 4 urte bien tartean. Eta beste azkoitiar bat, Fernando Tapia pilota hautatzailea. Zeu aipatu duzue pilotaren kontua eta, bueno, berari galdetu behar. Lehendabizi beti izaten dira pilota aukerak eta egunean komentarioak, baina Fernando lasai dago, itxuraz behintzat, lasai zaude pilota egokiak direlakoan. Lasai bai, baina barotik ez, Barotik ez, ikusi gau. Hor zei guzteun, da, nire guztet, ondo izango ala ez, dia. Eizean. Ia gatzelaria izateak laguntze aldu zure lanerako. Bueno, igual, finaleako, bai, final bat joatzen bi azelari gire, igual, zagerreztatzen da bi egazkoein, bizitzak gaut, nire guztet, igual, gaur programaz horra partida hori edo guztu, da, di hori nahi, baina, Eizean. Pronostikorik bat dukezu? Ez. Pronostiko igual, deneko egin bezala igual, baina ez. Nik ezagutena beti askotan da beti izango baina partida handia diguzi, dana ondo horten da zela, da honena irabaztea. Eskerrik asko, Fernando, gozatu. Zerratik. Honena irabaztea, horixe da, partidu hona izatea eta honena irabaztea, horixe da, Fernando Tapiaren nahia, eta baita beste askorena ere, dut artean. Pilotarien aurkezten egiten ari dira. Bozkora gailuen bitartez. Eta hauek goiko irudiak dira. Eta hiru pankarta handi daude, Xavier, eta hirurak Barriolaren aldekoak. Batek pilota maite duzulako. Bat bada hor Belokiren aldekoa. Bai, egia. Haupa Beloki diona, burlata zurekin, baina pare-parean ditudan hirurak. Pilota maite duzulako haupa Abel hoberena zarelako, gaur ere txapeldun, eta lauterdian bezala, txapela leitzera. Sakea bentzat, gorri, Ruben Belokiri egokitu zaio. Lehen biziko sakea, eta bagizue Beloki dela gaur egungo sakatzailerik handienetako bat, atzelaria izanagatik. Pilotazaleak leku askotatik etorriak urtero bezala, baina gaur nagusitasuna Leitzarrena da. Abel ikaragarri mutil estimatua eta maitatua da Leitzan.
Eta nora nahira doala ere txapelketetako partidetan behintzat. Segi egiten diote pilotazaleek, eta asko dira gaur handik etorriak. Ruben Belokiren pilota nolakoa den erreparatzen ari nintzen. Eta polita ematen dik. Pelota onak ematen die, bideak bai, Barriolanak bai, eta honenak bai, Rubenenak bai. Pelota eman beharreko eta eman ezko juteiena, baina ez hola gehitxok eta gutxi hori. Lotu xamartuta ote dagoen, esan digu, Luciano Juaristiatano amargarrenak. Ruben Beloki. Eta lasaixiago Barriola. Eta dirua parean, Xavier. Batera askatzen baduzu, bestera ere badaukate, beraz, dirua pare-parean da. Dirua parean, sakea Belokirentzat. Eta askotan partu mano-mano zeren markatzen duen hasierak, sakeak, aurreneko dejadak, oso partu markatzen duen gauze zean izatetik. 6:18 minutu eta partida hastera doa. Belokiren lehenbiziko sakea. Aso. Eta boleaz. Barriola, ongi gainera. Lehenbiziko piloteoa. Zazpidik zazpira, edo zazpiterditik zazpiterdira, jotzen aritu dira urrune batez. Barriola gatzera, boleaz jarri da Ruben. Atzea, Abelek. Boleaz Ruben berriz ere. Asko gozatzen ari da Barriola. Boleaz Beloki. Hau gaiztoagoa da, jaso hori ere. Tanto gogorra. Azteko azez, tanto jokatzen ari dira, Ikaragarria. Barriola ikaragarri ematen eta Ruben berriz defensan ikaragarri. Eta baita ezker sotamano ere. Haze tantoa. Ormabikoa txapapera. Ormabikoa txapapera eta Barriolak pilota bera nahi duela uste dut. Barriolak Rubenen pilota nahi du. Bera, esan dio, botilleroari, epaileari ere bai. Gustatu intzaio Josan eta guri ere bai tantoa, Tantoa eta pelotare bai, eta tantoa asko, Barriolak asko mantzio. Ruben defensan bikain ibiliek, agintzea pasaek. Lehenbiziko boleak da igual behar handirik gabe. Bai, baina, geho behintzat aurretik hartuik pelota, Barriolak eta ezker eskubi bikain gozatuik bat ezkerrez. Eta geho tantoa menperatu lehen, bipa eta iten hasiek, Ruben Beloki eta txapazpira juntzaio. Eta Barriolaren izaera lehiakor hori aipatu diagu eta gustu ematen dik. Mutilonen sasoia, Mutilonen pelotarako grina, goze hori. Asko gustan zaiak, asko. Da, geho kompletoaek, oso kompletoaek. Igual Ruben baino kompletoaek. Lehi Ruben behaitzik gaundira izan dek kantxan gaizki ibiltzela. Gutxi ibiltzen dek, gaizki. Ez dik ikasi kantxan ibiltzen. Eta hot xamarra. Da, geho xamarra hala. Zerbait falta izategotan, Rubenek daukan hori, eskuin golpe zakar hori. Falta du Barriolak, baina gainerantzean ez dut uste aitzakia bakar bat ere aurki lekiokenik lehitzeko pilotariari. Airez 6 pilotaka da jo ditu Belokik, botez adina. Barriolak berriz, 10 botez, 2 airez. 24 pilotaka da izan dira. Estraineko tanto horretan, eta lehenbiziko tantorako Belokik atera duen pilota berberarekin aterako du bere lehen sakea Barriolak. Hor dituzue errebotearen gainean dauden 3 pankartak, 3 ere Abelen aldekoak, lehenbiziko biek gainera arrazoiak ere ematen dituzte, pilota maite duzulako, hoberena aizelako, besteak
laugarrena berriz Belokiren aldekoa da. Bat eta huts, Barriola aurretik. Ean olako sake ateratzen duen. Ez du gurutzatu. Ondo eutsi dio Belokik. Barriola. Gora! Ikaragarri gozatu du, baina gora aldegin dio. Alaxe, Rubene ondo, sakea ondo errestatu dik, eskubi horrekin da beti ikara ematen dik, hemen amarko adron pelotoi erdi-erriko sako dauen, baina tira indazetorren pelota, eta eskue oso ondo sartu zio, goi sinale hona dek, Beldurri gabe, ikarari gabe. Eta Beloki ez dago konforme. Berak atera duen lehen da biziko pilota arekin eta pilota aldatu egingo du. Alaxe esan dio Mikel Unanueri. Ez duela gozatzen pilota horrekin eta beste zerbait nahi. Ez gaizki ari delako, Gehienak gozatu dituela iruditu zainderi, baina eskuan gehiago sartzen zaionen bat, edo ez dakipa zer nahi ote duen. Artekariak etengabe kantuan, diruak pare-parean segitzen du, ez da? Alaxe da, dirua pare-parean dago. Orain berdinketarekin joera gorria du, baina bat eta hutsa aurreratu denean Leitzarra, dirua parean urdin jarri da. Beraz, nik uste eta gertatu diren gauzak gertatuta normaltzat jo beharrekoa da. Puntuak edo dirua mugitzen duten horiek ere zai daudela ikusteko ea ze gertatzen den lehendabiziko tantu hauetan. Gaurko final honek beste berezitasun bat ere badu. Aspe sortu zenetik enpresa banatako pilotariak iritsi izan dira beti finalera. Aurten lehenbiziko aldiz, ordutik Aspe sortu zenetik lehenbiziko aldiz, enpresa berekoak dira biak, asegartzekoak, naiz eta datorren urterako Aspeko pilotaria izango den Barriola. Atera du Belokik eta errestoa bikaina. Hau ez du gozatu Rubenek. Ezkerrez bai. Hau pelota bikain, bote gutxiokoa, baina mugitzen gehiago kostatzen pelota, baina emanezkoa bikain juteana. Eta Barriola eskuinez ere asko gozatzen eta asko atzeratzen. Earkiari dira biak. Gora joateko gutxi falta izan du baina barruan. Kontuz. Ondo. Boleaz Barriola, gainean da, baina oso aurrean hartuko du Belokik. Ongi airez Barriola. Haze, tanto jokatzen ari dena. Sotamano ederra eta tanto. Bi eta bat, biak ondo, baina gaur uste dut partida luzea izango dela. Eta erritmo honetan bietako batek erori beharko du luze gabe. Eta Rubenen aitziki bakarra pelota gunak eskubiz emateko pelotak izan ditunak, horra aukerakok, haitan ez dula aprobetxatu, eta ez paga aprobetxatzen bakik. Hor Rubenek izan dizkit pelota pare bat, gozatzeko eta miniteko eskubiz. Ezkerrez bikain, baina eskubiz ezin gozatuz. Barriolaren aitzaki bakar hori aipatu izan diagu, behin baino gehiagotan Josean, eta baita gaur baino lehenago ere, ez gaur bakarrik, alegia eskuinez Rubeni gustatzen zaizkion pilota horiekin eta kosta egiten zaiola, baina Rubenen pilotekin jokatu ditik orain arteko 3 tantuak, eta eskuinez ere bera gehiago jotzen edo gehiago gozatzen behintzat. Bai, ondo haide baina arte, ondo gozatzen, da gero Barriola pasatzen zaio askotan, partiu aurra joanen eskubikin gutxio gozatzeula, Partiu hasieran beti fresko eta hobeto bil izan duek lehen eskubiz. Baina gero partiu luzea balimaikoa eskubize, pixka gaztau ite zaio. Bi eta bat eta bi pilotariak aulkian eserita. Hau
hasi besterik ez da egin, baina dagoeneko 46 pilotaka da jo dituzte. Lehenbiziko tantoa izan da piloteatuena, 24 pilotaka da, azkenen honetan ere 18 izan dira. Eskuak eta gainerakoak berotzeko ez dira tanto txarrak izan lehenbiziko 3 hauek. Airez 6 jo ditu Belokik, 6ak lehenbiziko tantoan, 5 orotara Barriolak. Eta orain ze pilota atera behar rote du Barriolak. Lehenbiziko ura. Belokiren lehenbiziko ura, alegia. Eta entzun oiuak, batzuek Abel esaten dutenean, besteek Ruben erantzuten dute, agian apaltxeago, baina ez burlatatik ere eztarri asko etorri da eta eztarri indartsuak eta ozenak. Barriolaen sakea. Sakez egindako tantorik ez da izan oraindik. Sake luzea, luzegia. Ikaragarria zen, baina zazpitardi inguruan egin du punpa. Leitzarraren bigarren sakea. Erabat konzentratorik Beloki. Laburra azpiazpitik. Nola erantzun? Ikaragarria, Ongi Beloki. Ederki gozatu du. Azpitik 8ra, baina Barriola ederki eutsi. Así da, dotorean, así partidu. Oso. Defensa bikaine, Barriolak, Konfiantza handia dik, eta sotaman ere, bai. Belokik ere jaso airez, goleaz. Hau atzeragotik jo beharko du, ondo hori ere. Buke joanezko defensa gaitu. Jaso Belokik, Barriola. Ormabiak eta tanto erki. Bazekien etzeukala asko arriskatu beharrik ere. Ormabia geldi xamarra eta arroz xamarra izan da, baina nahikoa eta gehiegi. Hainbesteko pasara hartu eta eman ondoren. 3 eta 1, biak oso ondo jokatzen. Boleaz desente sartu behar izan du tanto honetan ere Beloki. Txistu batzu jodizkiote, hombre, egia da, Belokiren bolea ez dela, Barriolaen abezain garbia, zapla hotxik ez duela inbestekorik ateratzen, baina ez noski falta ematekorik. Arrazoi pare, garbi, gaina. Eta Fernando Arretxe dugat hemen, eta berarekin gogoratu naiz, airean beste eta hain ondo sartzen ikusita pilotariak. Fernando, Arratxaldeon, partido politia, hasiera politia. Ikaragarria, memetian emeten tiau. Oso, lau tanto ikaragarriak, Hasitu biziki azkar biak, enien uste, ja bilaite ontuka izan gabe, eta holako partida moinuna hasten altziela. Baina mementian ez dutan bezala, biak hasituk berdin eta ikaragarri joz. Xabier Euskitzek aipatzen zian, erritmo hau mantentzea ezinezkoa dela final batean. Ez du gaixa, ni bizentziak batek edo bestiak eta 10. antotik aitzina apalduko, beharkoik apalduen ustez. Ederraituk final hauek, Ederrak. Gozatu. Bale ba, venga. Fernando Arretxe, bere euskara xarmantean. Bera ere final mordoska jokatua da hemen. Buruz buru zenbat jokatu ditu. Hemen txedut informazioa eta laizter esango dizuet.
buruz buru irabaziak bi ditu, baina bi horietako bat Gasteizko hogetan izan zen. Errandonearen aurka, irabazi zuen bestea 97koa hemen, eta galdutakoak beste bi baditu. 96an Eugiren aurka eta 89an Belokiren aurka. Arginano jauna ere hortxe da. Begirik kendu gabe, bere enpresako bi mutilei begira. Barriola. Sake latza dau. Jaso Beloki gerti. Atzera Barriolak. Ondo Beloki. Hau da jokatu beharra. Batak eta besteak. Hau zailagoa da. Hori ere jaso Rubenek. Beste hormariko bat, barruan eta tanto, 4-1. Eta orain protestan ari da, dudakorik izatekotan azkenengo horixe izan du, Josean. Atzereko baina ez zaioken besteko velozidaden atea, eskuti, Bagi gor buru bainetik pasautako pelotak izan dizki eta pasatzea izenen nolabait eramatea jutea ez. Atxikide gehiago nik aproitzatzekenen pelotan velozia eta emate jokenen da eramateko pelota ziztu ikeragarri ateatzean, Behetik askotan jutea izan eramatea eta... Behartutakoan eta bi zangoak airean direnean... Askotan, behetike. Bi zangoak airean direnean beti errezago barkatzekoa da. Ez zuen zapla hotxaundirik aterako pilota horrek, baino falta ematekoa ere ez zait iruditu. Abelek protesta egin du, baina pilotariak zenbat eta protesta gutxiago orduan eta hobe. Lau eta bat. Arnasa sakon hartu eta badoa, Abel. Ezker hormati birkentzaio Belokiri, aurreko sakea baino askoz ere eraman errezagoa zen, baina ura jaso du hau ez. Sakez partiduan izan den lehenbizikoa. 5-1. Barriola aurretik. Banako berdinketaz gerauztik izan diren lautantoak Leitzarrak egin ditu. Eta pilotak aproposak, Josean? Bai, pelotan ez zegoa itziki. Emanezko jutek luk eta bakoitzari bere eman behar zaionez, zorionak eman behar zaizkie. Lehenbiziko hautaketa egin zuen Bergara bigarrenari, eta ondoren lehenbiziko hautaketa hartatik beste azken sorta bereizi zuen Fernando Tapiari. Hau jaso du Belokik, atzera Barriola. Ez da behar bezala jarri hor Barriola, eta hausle partiduko lehenbiziko hutsa. Eta lehen gora juntzai du, Barriola behai. Bai. Rubenek ditunak beha galdutako pelotan izan ditu. Lehen ikeragarri eman eta goiko koltsea juntzai hau eta hau azkarrantzen atea zaio presak antzekundek. Alka behar bezala jarri bare, hori ikusiko du. Nahasi antzekundek. Eta oso gaizki jodik. Ruben pelotak gehitxo probatzen nahi ez zegit, ez dik bilatzen begustokoi. Irurogeita mar, Euni. Horixe da, azketik ezatzen duten. Ruben Beloki esertzera doa iragarkietara.
Barriolan pelota izango da. Belokik atera du sakea, erantzun Barriolak, eutsi orain 8tik Leitzarrak. Ez dago aldaketarik, 5 eta 2, edo 2 eta 5, hobeto esan da. Biak piloteoan. Beloki. Segiterditik garrotu gabe. Ez du gozatu Barriolak. Boleaz jarri da Leitzarra, eman dio Galanta, eta tanto. Boleaz jarri da indarra ematera joan da, aurre xamarrean hartu baitu. Eta bai, eman ere, Eman ikeragarri intziok, eta Ruben Belokik frontista nahiko ondo hartzen nahi dek, tantuta nahiko ondo hartu, baina ez zaio eskudu txipa ipare ateatzen pelotia. Denbo amanez. Koldo, jakiterik baote daukagu, Belokik atera duen azkenengo pilota hau, berea edo Barriolarena zen. Berala jakingo dugu. Lehenbizik bere biak atera ditu. Berriz ere gustora etzegoelako saskira joan eta hor aritu da bila. Eta hori jakingo duke gustora. 6 eta 2, orain arte berdinketa bat besterik ez dugu izan. Banakoa eta berriz ere eseri egin dira pilotariak. Larogeita 17 pilotaka da daramatzate. 6 eta 2 ez dago gaizki. Azkenen honetan ere 14 pilotaka da. Partida hasi denetik 21 minutu pasa dira. Jokoaren iraupena 5 minutu eta 25 segundu. Eta jakin dugu, Xavier, orain Belokik atera duen pilota, lehen berak atera duen lehen biziko pilota bera da. Esan digunak badaki ondo, ez dago zalantzarik, epaile berak esan diguta. Beraz, dirudien ez behintzat, Barriolaren biak oraindik atera gabe daude. Egindakoak 5 Barriolak, bat ere ez Belokik. Belokik egin dituen bi horiek Barriola galdutakoak izan baitira. Bata gora joan zaiona, bestea txapapera. Ze iritzi ote dugu Antxon Maizek. Antxon, arratsaldeon. Eso, arratsaldeon. Ze partidu gogorra, azeran behintzat? Bai, oso gogorra, bide pelota zikagarrik ematen ari die, eta, bueno, nik pentsatzen dut bate bat bakatuko dona. Bi atzelari izanik ez da hain harritzeko horrelako partidu. Bueno, baina bai, bi atzelari die, baina bidek ere asko sakatzen dute, eta nik uste gozien aurrela dipezen ondo sakatzen dutela bidek ere, eta pentsatzen dut partidu ondi bat ikusiko dugula. Martxa honetan ez dago segitzerik. Ez, nik uste hartatotik angora o amalautik angora bat bakatuko dela, betxiko dela. Eskerrik asko. Antxon Maiz berak ere jokatu zuen final bat. Ze urtetan jakin nahi aldu zuen? Laro gehien izan lantzen. Julian Retegiren aurka. Aurreneko txapela Julianena. Julian Retegiren aurka. Eta Julian irabazi zuen. Jakina, 80. urtean bai, Retegi bigarrenak 22, Antxon Maizek 14. Handik aurrera, 89. urtera arte, finalik galdu gabe egon zen Julian.
Eta ondoan dudan adiskidearen kontra galdu zuen 89ko ura. Joxan Tolosaren aurka, azzeoro itzapenak. Barriola pilotak probatzen. Pilota atera ote du orain, Koldo? Oraindik ez da bedatzen ari dira, ze pilota Oraindik ez aldo aukeratu. atera. Berea ote dago Barriolarena. Etxeberria jauna, segurako epailea da. Saskia eskuetan duena. Eta hor txari da batzuk eta besteak markatzen bai, Josen. Esaten dino hain goz, Rubenek ez duela menperatzen pelote hon eta Barriola ez pau menperatzen oso lan zaila dauzkela, ematen dula. Bai arte gainea agintzen beha ide Barriola. Eta partidu ikusi hartzen ari zaiola ematen dit, baina hasi bakarrik ditu gain di, Seika biziazte. Haze sakea. Pasa. Pasa izan da bai, arrasto gainea seguruenik eta Xavier, pelota hau, lehen Abel Barriolak berak ateratako da. Berea. Beraz lau pilotatatik iruia atera izango dituzte. Sake ikaragarria zen hau. Luzegia izan da, bada ezpada eskua sartu egin diola ere Belokik eta jaso egin du, bustu, baina jaso egin du. Barriolaren bigarren sakea. Hau ere gurutzatua, laburra eta tanto. Ruben Belokik atera hori duen, sake klase bera. Laburra eta gurutzatua indarra hundian. Eskarpaeten ondo atea zaio. Eraman beharreko sake dauen baino. Zazpi eta bi, sakez bi tanto izan dira orain arte, biak Barriolarenak, eta zergatik ari da Barriola zazpi eta bi irabazten. Ba, garbi dago. Belokik bi arma nagusi ditu, bata sakea eta bestea eskuin golpea, eta sakez oraindik ez du tantorik egin, eta bere eskuin horrekin ere bere golpe beldurgarri hori oraindik ez du erakutsi, eta horrexegatik ari da galtzen. Eta bi arma horiek, bietako bat edo biak aprobetxatzen ez baditu, kosta ingo zaio. Sake gaizto hau ere, eta tanto. Eskuin ez jarri da Ruben Beloki. Ezin izan dio erantzun. 8 eta 2. Beloki gutxarte eskatu beharrate du, ez epaileari esan dio, ez gutxarterik apuntatu neri. Zintzurra busti besterik ez dut egin nahi. Barriolak eskatu beharrote du, ez zonek ere, ez tarria busti nahi du besterik gabe. Ondorengo hau izango da, Barriolaren sakea izango da, norgehiagoka hasi denetik 100. pilotaka da. Mikel Unanue, Kopetillon, Serio eta Beltz. Ezker hormatik irten zaio Belokiri eta ondo jaso du hori Rubenek. Atzera Barriola. Ongi. Beloki. Ezkerraz dikain. Barriola. Labur xamar geratzen zaio
Pasada zoragarria. Gauzak erraz egiten ditu mutil honek. Oso erraz ere. Eta orain honetan Ruben etzegoen, bederatzean, Ondo egin beharra zegoen, baina alaxe egin du. Azkar, konfiantza ikaragarriarekin eta txapatik gertu. Ikustagun. Hor labur xamar geratu zaio Rubeni. Eta hortxe zegoen, bostet erdian, 6an. Ez da gabiture hil. Ondo eskutatu eta azkar egindakoa. Ondo indi, bai. Eta alde handi xamarra lortzen ari da, artegariek zer eskaintzen ote dute orain, Koldo? Dirua doblean dago, dirua 50.000 eta jaisten denean dirua. Ikaragarrizko mugimendua izaten da, lehen jokatutakoak batzuk kubritu nahi, eta mugimendua ondila dabil. Artekariak ere esan, lehen ez dugu aipatu eta, bueno, ikaragarri etorri direla. Nik uste dut 16-tik 18 bat, hortzi izango direla. Finalean, enpresa bereko bi pilotari izan arren, antolakuntza, sarreren banaketa, artekarien kopurua dena erdiban egin dute. Aspek eta Asegartzek aurretik gala erabakita zegoenetan, eta hor pila bat bada bai. Gauzak ikaragarria eta tanto. 10-2 eta Belokiren sakearen beldur ziren Barriola zaleak, baina oraingoz funtzionatzen ari dena Barriolarena berarena da. Dagoeneko 4 tanto egin ditu saketik. Leitzarrak, alerik ez burlatarrak. Xavier, eta lehen aipatu duzu Miguel Ángel Lotina Mendela, eta pentsatzen dut gustora izango dela arratsalde honen da bizi. Bueno, gaur ere bi napar. Azteko bi napar ditugu eta zuk naparroarekin baduzu, hainbat lotura. Bai, arratsalde. Bueno, bidete nabarrak. Eta bueno, irabazi dela hobeto jolasten denenak. Partido oso gogorra hasi da, baina orain badirudi Barriolak gora egin duela. Eske gogorra emoten dago biekaz, Eskoiagaz eta Ezkerragaz. Eta Rubenekon jozteu gozatu peloteaz. Zuk beti eman izan diozu kirol guztietan garrantzitsua prestakuntzari eta hauek prestatuta itxuraz oso ondo daude. Bai. Deporte gogorra da, bolitxe, oso gogorra. Futbola baina gogorra da, ze futbolean beti dikozu nori erruetxa, hemen izin duzu errue inori, bakotxa beran egin deu, deporte gogorra da. Zerri asko Mendajel. Bale, zori. Lotinaren iritziak partiduko 13. tanto ere jokoan, eta pilotoan ez zaio txisparik ikusten Rubeni. Sotaman orain. Barriolak atzera. Orain atzerago gurutzatuz gainera jaso Rubenek. Osongi. Eta Barriolak zabalean deja da goxo-goxoa. 11-2. Ruben Beloki airez defentsan eta gero eta hobeto moldatzen da. Baina garai bateko txispa ura pixka bat falta du. Eseri eginda burlatarra jo dezagun berriz ere iragarkietara. Barriola ustez baek, elkarriek. Zaile, hori da. Bi pilotariek eserita segitzen dute. Biek ez, Ruben Altxadan, eta oraintxe Barriola.
Bi pilotariak kantxan dira. 11 eta 2 aurretik Barriola, hor duzue Mikel Unanue, Belokiren botilero aurten ere, sufritzen ari da. Ezinean baita bil, bere mutila. Sakea luzegia. Beste bat atera beharko du Abel Barriolak. Artekari bati pilotaki esegin dio, atzera egin behar izan du Barriolak. Hor duzue, lehiaketan parte hartzeko telefonoa, 906-29-20-23. Egin apustu pilotazaleok. Gaur saria bikoitza da, 600 euro zozketatuko ditugu. Irabazlea nor izango den asmatzen duzuen onarten. 10 euni. 10 euni azpitik eskatzen duten dirua. Eta dirudienez onartu egiten dute. Azpitik atera du Barriola, ikaragarria. Zer nolako konfiantza daukan. Sakez egin duen boskarrena. Hau bai, sake bikain izan dut. Ez asko aire sakatzen, denak sake batzuk eraman beharreko mugok baituen, baina asko sakatzen aire Barriola. Asko. Eta dena ondo egiten ari da. Eta kontutan hartu beharrekoa, ondorengo datu hau ere. Ruben Belokik egin dituen 2 tantuak Barriolaren opariak izan dira. Bata gora joan zaio, bestea behera. Ruben Belokik berak tanto bakar bat ez du egin oraindik. Eta dagoeneko 125 pilotaka da jo dituzte. 36 minutu pasatu dira. Jokoan 7 minutu eta laurden daramatzate. Eta oraindik tanto bat bera ez du egin Belokik. 2 baditu, baina ez berak eginak. Eta horiek datu kezkagarriak dira, ea esnatzen den burlatarra. Jaso du Belokik, Ormabiak eta kanpo. 13 eta 2. Belokik jaso du, pilota azkarra zen. Beste zenbaitentzat ez ainona ere, baina Abele gauzak erraz egiten ditu. Bukatu, gutxik bezala bukatzen du tantoa. Aukera de ondo jarri da, ondo joan da, erne egon da, ondo jarri da. Eta ezin hobeto bukatu du. Biparetaz Ormabikoan egin duen 3. tantoa. Sakez 5, biparetaz 3, dejadaz 2, airez beste 2, airez jo eta gero tanto izan direnak, eta bat gainera boleak adalatze izan da. Galdutakoak 2. Atzera Barriola. Eutsi Beloki. Ezkerka da ederra Barriolak. Eta Beloki gehienean Barriolaren bizkarra ikusten. Eta orain pelota erraza galdu du. 14 eta 2. Beste utxarte bat eskatu du Belokik eta gainera orain honetan aldageletara doa. Iragarkientzat 3. eta azken tarte bat.
Arratsaldeko 7 izateko 3 minutu falta dira. Beloki aldageletan sartu da, oraintxe irten da. Bien bitartean hortxe dago, patxadan, erabat konzentratuta bere botileroaren ondoan, Olaetxearen ondoan, Abel Barriola. Eta orain arte jaun eta jabe, nagusi bakar, bera dugu Donostiako Atano 3. pilotalekuan. Eta Rubenek ezin du. Barriola dena ondo gindu orain arte, 2 pilota galdu ditu, baina gainerantzean erakustaldi ikaragarria egiten ari da, baina Rubenek bere armak ez ditu erakutsi. Bera bere burua animatzen Ruben, baina zerbaiten beharra badu. Amorrazioa erakusten du, baina gero golperik oraindik ez du erakutsi. Eta Ruben Beloki haundi zerbaitek bihurtu baldin badu horrexek bilakatu du. Golpeak. Beste sake bat ere atera Barriolak, hau ere erantzunik gabe geratu da. 6. Eta hau baziak koxan. 15-2. Bai, da ez zauke gaine aurrego tantotan ikusi egia, Belokike ez diola maten, ez diola min egiten, da be aparteko golpe hori ezpau bateatzen Barriola irabaztea zailedek. Nik uste azken urtebete honetan eta pixka bat ikusi izan zaiola, garai bateko golpe zakarrura pixka bat falta ote zuen, baina gaurkoa ez du normala, Ez, gaurria ikusi gaurrego tantotan da pixka peloteatu dit, baina geho gainea frontiz dartu batik eskuti belozia ipai hartzezioan, besoa hilda zeukek, ez da garritzeko eskutako minekin daten boluzene ondek, eta erdibuntzak abiliek, eta gaur eskuti ditzen pelotik ateatzen. Ez din minik iten eta Barriola jaunda jabe. Oso ondo jokatzen Barriola. Oraingoan eman dio Beloki, gorputzetarima jodu eta zazpian jarri du errestoa, ies egitako pilota eta tanto. Orain honetan suertez egina izan da. Baina horrek ere balio eta horrelakoetan badakizue. Suerteak ere normalean premiarik gutxien duenari laguntzen dio. Javier, eta beste protagonista bat ere badut hemen, lehen zeuk aipatutakoa. Javier Clemente, hain zuzen ere. Javier, arratsaldeon. Hola, ¿qué hay? Bueno, supongo que disfrutando del partido, aunque se nos ha roto. Ha empezado un partido realmente interesante, pero se nos acaba de romper el partido. Bueno, Barriola está jugando muy bien y está sacando, está pegando, está, bueno, puede con Beloki. Y a veces en el deporte es eso, viene un chaval joven y contra más o menos todo pronóstico, pues lo hace muy bien y te avasalla, y hoy está avasallando. De todas formas, ver al campeón sufriendo también da siempre un poco de pena. Sí, hombre, claro, a mí me gustaría ver un partido más competido, pero lo que está siendo una evidencia es la calidad de juego que está empleando Barriola, está saliendo todo y está con mucha fuerza y pegada, o sea que no hay nada que objetar. Beloki lo está intentando, pero bueno, no está poniendo buen chaval. Nada, que sigas disfrutando del partido, Zay. Javier Clementeren hausnarketa, Ruben Beloki. Ñakua dejara oso arroa eta inozoa egin du eta orain berriz ere boleaz defentsan. Barriola. Hau kanpora doa. Ezkerkala hori. Gehiegi zabaleratu du, gehiegi ireki du. Abelek. Belokiren 3. tantoa izan da hori. 3 ere. Abelek galdutakoak. Bat gora, lehenbizikoa gora, 2. txapapera, 3. zabalera. Eta Ruben berriz ere eseri eginda. Ezinean dabil sufritzen ari da eta aurpegian ere ezagundu gainera sufrimentu hori. Eta pena ikaragarria ematen du. Ez baita nahikoa, partidu handi bat ikusteko ez baita nahikoa batek erakustaldi ikaragarria egitea. Biek jokatu behar dute maila honean eta gaur bat oso ongi ari da. Baina hori ere askotan gertatzen da, bat oso ondo ari denean, besteak amore eman behar. Baina hori ez da analisi bakarra, Rubenek berak ere aukerak izan dituenean, eta 4 eta 5 hartu duenean ere ez du hautsi. Ez di behartu. Ez di behin kontrario aiden jarri. Iazko finalean Eugiri egurra eman zion Ruben Beloki da. Gaurkoaren ondoan
pilotari handia da. Ya está sin andar, ¿no? A ver. Eta eskuin hori sendatuta izango du, baina nonbaitean badago okerra. Nonbaitean badago okerra. Ez dakit burutik ez duen aldendu ahal izan eskuko minaren mamu hori, edo urduritasunak erasan dion, geldialdiak egin dion kalte, finalak txisparik gabe, nerbi hori gabe, kolperik gabe harrapatu duen, ez dakit zein ote den arrazoia, baina gaurko Ruben Beloki hau orain artekoa behintzat, ez da duela 10 urte eskas debutatu zuenetik hainbat alditan harritu, txunditu eta liluratu izan gaituena. Ea esnatzen den. Ea bere maila ematen hasten den. Partidari buelta ematea ia ezinezko bihurtu baldin bada ere, behintzat beste itxura bat eman behar lukelako Belokik eta denok opa diodulako. Hau sake latza da, baina jaso egin du Barriola. Boleaz. Labur samar geratu zaio, eta makurtu eta gerria sartu dionean 0-etara. 17 eta 3. Eta Ruben burumatu. Eta sufritzen, beste hainbat eta hainbat izala. Eta leitzarrak erabat sinestuta, nola ez dute sinetsiko 17 eta 3. Eta gainera, pilotalekuan dagoen aldea hainbestekoa izanik. Aspalditik ari dira garaipena ospatzen, eta normala du. Ia partidu irabazita bezala jotzeie. 22 arte ez partidu gauta goten baino, Beloki daun bezala ikusitare. Olakoa aldeekin eta Beloki ikusita ez tek. Ia jotzen, partidu hori buelta eman lezakenik. Eutsi Beloki, sake horri. Atzera Barriolak. Ezker horman sartu zaio. Rubenek utxetak kanpora. Hau da marka, hori. Hau da marka, ia. Rubenek etxi duela uste dut, eta Rubenek ez ezik baita bere botileroak ere. Mikel Unaroek azken utxoren ondoren behinga esan dio, baina ja Federik gabeko animoa zen. Ahalik eta duinen jokatzea besterik ez zaio geratzen, Belokiri geratzen diren tantoetan, baina pena da, finala handi bat espero genuen aurtengo txapelketa tristea ahazteko, baina finala ez doa ona. Finalare alax izango tristea. Bat oso ondo, baina bestea oso gaizki. Batu esateo, Manuan eta finalak onak ateatzea ez den erreza. Bi lehen aurrezio izan da gerako. Batzen jokatzea ondo nahiko aztalako. Bi batu oso ondo partidu mateatzeko. Hoi gutxitan gertatzen, baino gaur pasatzen Barriola oso ondo aiola, baino Belokire gaizki. Aurreneko bi tanto izan ditu horren gainatzeko muko, baina urruzkio zer gutxi arte oso ondo, baina. Eta Roberto Garziari hori galdetuko digu, Roberto, ez genuen horrelako partidu espero. Ez, horrelako exhibiziorik espero, ez. Asko ari da jokatzen Barriola edo Beloki gutxi? Bueno, hori beti bazatzen da, baina Barriola exhibizio handi bat egiten dago, Gaur egunien horrelako belotakin, horrelako exhibizio baten horrien oso defensa gutxi dago. Belokik aldiz eskuinez erabat gozatu gabe, agindu gabe. Bai, baina nik uste dut hori aseneko momentu hori zintala, lehenagotaz, bainura arte dola ez dago beste nahiko lasai egon da, baina Barriolak oso ondo jolaztu dau, dana emondotzo, jugadak bidizen garaien egin jauz, eta ditzat exhibizio handi bat egin da. Eskerrik asko. Roberto Garziariño post final jokatu zituen. Posta galdu.
baina finala galtzeko iritsi egin behar da. Mikel Unanueren erreakzioa izan da hori Belokik azken tanto hori galdu duenean. 19 eta 3. Sakez 7 tanto sartu dizkio jada Barriolak. Azpiazpiti gatera du hau, jaso Beloki. Labur geratu zaio Barriolari, ongi atzeratu du, boleaz Beloki, kanpora. Eta partida luzea espero genuen, lehen biziko tantuan 24 pilotaka da jo dituzte. Orain 23 tanto jokatuta gero, 162 besterik ez dara matzate. Eta azken urteetan, Eugi eta Beloki izan ditugu finalean, bi jotzaile, bata gausten espazuen, bestea gausten zuen, aurten oreka gehiago espero genuen, baina aurten ere ez daba orekarik. Eta azken urteetako bi pilotaririk handienak, Eugi eta Beloki, leku txarrean geratzen ari dira. Eugi buruz buru final aurrekoetara etzen iritsi, lauterdian Barriolak aixe irabazi zion, Beloki finalean etzen sartu binaka, buruz buru sartu da, baina erdi errenka zegoen Asier Olaizolaren aurka erakustaldi handirik egin gabe, finalean ere oso gaizki. Eta aurtengo izarra Abel Barriola da, lauterdian txapeldun, eta buruz buru ere, berak jantzeko du txapela, oker ikaragarririk gertatzen ezpada. Beloki. Oso gaizki jomu pilota, 21-3. Barriolari ia dena irten zaio, Belokiri, ezerrez iari gabe, ezertxo ere ez. Ez dira asko urte berean lauterdikoa eta buruzburuko txapelketa nagusia irabaztea lortu duten pilotariak, azkena Patxi Eugi duela 2 urte, 2000 urtean, aurten Barriolak lortuko du. Jose Antonio Olatxea, hau amaituta dago. Bueno, azke gotantain behar da, eta oendik nik uste baiet, baina eskatu gara da bizka, etxin behar da. Abel Barriolaren azken sakea izango da, zazpitik pasatzen ez badu. Jaso Beloki, Barriola. Atzera, zazpitik boleaz, jaso Beloki, Barriola. Ormabiak eta tanto. Abel Barriola txapeldun. Eta txapeldun handia, Josean. Belokik eztik ezerregin, baina Barriolak berea egin behartzian eta berea egin dik. Eta ikaragarrizko erakustaldia. Eta nola in bereare. Ikeragarri ondo indi berea. Oso bieskupin ikeragarri eman aurrera sakatu indik. Jokaldikin behunen, jokaldik ezin hobeto indizkik, jore asko indik, ibili, defensan haitu behar dunene, bikan haitu boleaz da sotamanoz, eta berea bentsat ikeragarrizko partidu indik. Partidu haundi indunez, eta Ruben Beloki bazeki ez tala egon, gaizki ondala, oso gaizki, etzi motiboin gondoteko, final triste bat indik, hasiera tantoten duzko baina. Zorionak, Abel, eskerrik asko. Aurrera kondo. Uste baino gutxiago sufrituta. Bai, uste baino asko zen gutxio, ez? Hortatera nahi nuen hasieran. Uste. Betekaldia badu, baina bentsa dugu. Lasai hartu, presarik. Zaten genuen, uste baino gutxiago sufritu duzula. Bai, uste baino erresago egin da partidu, ez? Hasieran ritmoa jartzea joan naiz. Pilota ustea eta bera pixkoa partidu egatea nahi nun, eta konsegitu nik uste, ez? Ongi haitu naiz, pilotai alture emanez, pixkoa nazi do dejada batzukin, sakatu ongin dut, eta nik uste regalo oso gutxi indotela, ez? Regalo oso gutxi, eta horregatik genioen da partidu ez, ni txuku nahitu naiz, bate fallo gabe, eta mano sakatzat arrestatzea importantea, eta regalorik ez ditzea, eta nik hori indo. Bera uste baino bajuago. Bai, bera uste baino bajuago, baino nik hasieran ez da baju ikusi, Lemizien pelota nahitu kogor, eta bitako bai etxi berraztu. Eta bere etxi da, egie, fallo batzuk indikola hor, azpitik ziztean pilotak, baina hor ni ere
bueno, nik ere nekea nabaritzen dut, eta lehenbiziko tantotan traia hundi eramatzen bada, nekea normala da, berak usatzeko inditxola, de akordo, baina nik uste gehi izan duela nire meritue. Julian Retegik, zuk orain duzun adinarekin lortu zuen lehen da biziko txapela. Bueno, ez, dinoi beste histori bada, nahi nuke Julian Retegin erdi izatea, ez? Bera maixua handia da, perfeziotik hurbilen ibili den pilotari eta hori beste hitz batzuk diek. Animo faltarik ez? Ez, eta posten naiz pile bat, ez? Jode, eske hilabete terdi finalan espera honetia, ez da bat erresa, eta nekatu egiten za, ez? Borde, entrenamentu asko die, entrenamentu luzek, eta jode, hilabete terdin luzatzea entrenamentuik, ez da bat erresa, ez? Ne uste aguantatu dutela, saiatu nez entrenamentu fuerte egiten, eta finalera ongi iritsinez. Bukatzeko, nori eskaintzen diozu txapela? Bueno, aurrekoan, atxe eta una eukin ditun burun, eta, bueno, hau nik uste eskaini amari eskaintzen diot, eta gero eskertu jende askori ez, neri apoiatzea torri den jende guztiri, Josu, Koston, Jose Luis eta jende askori, nerekin batea da bile, jende askori, eta bai, txotxa, nire launa handi bat, hospitalen dau, eta seguro handik behire daula honetorri barratzen, baina, lehen bailen sendatzeko, eta bere azazera akordatzen naiz. Eskerrik asko, Abel, da denon partetik zorionak. Hala, eskerrik asko. Abel Barriola, izketan ere dotore asko aritzen den mutila. Eta berehala ingo dute sari banaketaren ondoren harrapatuko dugu Ruben Beloki. Ez du berriketarako gogo handirik izango, baina aurpegia eman behar denean ematen du Rubenek, eta gaur ere emango duela ez dut dudarik. Hor da Abel Barriolak, podiumaren koskari gorenean. Bien bitartean errepikapena ikusten ari gara, zenbait pilotakadaren errepikapena, baina orain axola duena podiumeko irudia da. Ea ikusten ditugun txapelduna eta txapeldun ordea podiumean. Hortxe dituzue. Txapeldun orde Ruben Beloki. Gaur erakutsi ez badu ere, pilotari haundia, ea lehen bailen burua altxatzen duen eta bere maila erakusten hasten den. Eta 2002 urteko izarra eskupilotan dudarik gabe, inolako dudarik gabe, Abel Barriola. Binakako txapelketan jokatzen ere ez zioten utzi, kritikatu beharreko erabakia eta kritikatua izan zena bere garaian, lauterdian bebeetik hasi eta txapeldun izatera iritsi zen, buruz buru iaz bebeetik hasi eta final aurrekoetara iritsi, aurten final laurdenetan sartu, final laurdenetan Elkoro menperatu, final aurrekoetan Agirre, eta finalean Ruben Beloki eta beste datu bat, oraintxe bururatu zaidana, Elkoro, Agirre eta Belokiren artean, hiruren artean ez dizkiote egin 22 tantu. 15. Pentsa, Elkorok bakarra. Elkoro bat 14 urdun. Agirrek zimaten zituen 10, eta gaur beste 3, 14. Hiruren artean 14 tanto egin dizkiote. Barriola txapeldun. Eta uste dut burlatarrak ere txaloka hariko zaizkiola. Frontoi guztie, momentu politen hau izaten de frontoien. Etortzean jende utzi zuti jarri eta txaloka. Este beste batzutan bezala. Ruen egirun gehitue baino, alare txalo behantzat. Egun hortan beste txistu izaten frontoien. Dena barkatzen da. Ona ere iritsi egin behar izaten du finala galtzeko. Finalera iritsi beharra dago. Aupa Beloki Burlata zurekin. Eta Burlata berekin hemendik aurrera beharko du batez ere. Irabazi izan balu bizkarreko asko izango zuen. Orain behar du laguntza orain. Eta nirekin du Ruben, ez dauka berreketarako gogon biri, baina hemen dago. Bueno, Ruben, un partido bastante malo por tu parte. Sí, un partido malo. Felicitar a Abel sobre todo
desastroso. Estoy sin ritmo de competición y no ha habido manera, ¿no? Al principio lo he intentado, pero me he visto falto de rodaje y bueno, el no haber entrenado fuerte con la mano, pues haber mantenido la mano ahí entre algodones, pues no me ha dejado entrenar y la verdad es que he jugado muy mal, ¿no? Los primeros tantos que parecían tan duros, esperábamos un partido peleado, pero para cuando nos hemos dado cuenta, casi se nos termina el partido. Sí, al principio te digo, no he empezado mal, pero me he visto en todo momento sin chispa, no tenía nada de golpe y me he visto muy mal y Abel ha ido a más y yo a menos y me ha arrollado. Sin embargo, él ha jugado, pero cantidad. Ha jugado perfecto. O sea, Abel juega así, es muy difícil de ganarle porque ha sacado, ha restado, le ha dado y ha acabado el tanto, entonces no hay más que felicitarle. Va a ser una referencia para los próximos años. Si juega así, la verdad es que veo muy difícil ganarle, pero bueno, lo vamos a intentar. Hala, Rubén, a recuperarse. Vale, gracias. Hori egia da, horrela jokatzen badu, ez da erresa irabaztea, baina jakina horrela jokatu du, neurri batean Beloki jokatzen utzi diolako ere, bai. Gauzek asko aldatzetxoko hiri gehiago bultzatzeinen, Berari jo izan baliote eta Abel gehiago behartu izan balu, Abelek ere etzuen alako erakustaldirik egiteko modurik izango. Beraz, Abelen eskuetan bakarrik ez, bere eskuetan ere badago. Eta Eugi eta Belokiren arteko finaletan ere, alaxe gertatu da. Batak jokatu ez duenean, normalean besteak utzi ez diolako izan da, eta horregatik elkar hautsi izan dutelako. Gaur berriz, bai, Barriolak ikaragarrizko erakustaldia egin du, baina Belokik, guk espero baino, askoz ere, maila apalagoa eman du. Bere mailatik oso behera ibili da. Eta berak esan duena, berak desastroso hitza erabili du, eta bai, desastretik hurbiltzen egon da. Xabier, eta argitu nahi nukeen kontu bat, galderatan ez diodalako galdetu, eskuarena. Eta berak esan dit, garbi asko gainera, eskuak, exacto esan dit, bateriz diola eragin bere jokoan eskuan izandako lesioak, no me ha molestado, esan du burlatakoak, eta beraz, ez da hori aitzakia gaur izan den emaitza ikusi eta gero. Gainera, hilaren 29 uste dute programatuta dagoela Mungian, eta horrek esan nahi du, ordurako baiezko eman baldin badu, beldorrik ez daukala, eta alde hortatik, bueno, ez zitzaien eskua minberatuko, baina jakina, eskua ondo zaindu beharrak, eta hainbeste atzerapenen ondoren beste atzerapen bat eskatzea ere, ia ezinezkoa zela bazekien berak, eta eskua zaindu behar horrekin behar bezala entrenatzeko modurik ere ez. Eskue bultzaka ebilitake gaina, eskuere moztu itendek, eta hilda zaukean, ez zita joan golpeik, ez ziagoen pelotik eskuti ateatzen, eta errez menperatu dik. Hasierako tantok izan ditu, 6 eta 2 arte izan dek, tanto eder batzuk guzik jaunak, eta urdune ondo jokatu gatik, Rubeneko la pelota gai, 6 pasan pelota gai ez diko. Baina, hoi dena aztu inbarra zero, gar txapeldune Abel Barriola izan dek, bikain jokatu dik, dena ondo indik eta UEFA famatu behar, kendu etzi hori behar, hori, ez da, zerkentzeri gainera, Abelek berea ikaragarri ondo egin du, eta lehendik bagenekiena egiaztatu du. Osoa dela, goitik behera dela pilotaria, eta dena egiten duela ondo. Zer itziote du, Jose Antonio Golaetxeak orain lasaixiago, Jose Antonio, zorionak. Eskeri asko. Sufrituta, baina gutxiago sufrituta. Ez genuen, ez zuek eta ez guk eta ez beste inork horrelako partidurik espero. Ez, etxetik etortzegoan ez dozo pentsatzen resultado eta hola joan ez partide, ez? Nik uste nuen oso gorra eta oso sufritu izan zela, baina izugarri jokatu do, asko jokatu do, oso ongi. Eta Beloki behar bada nik uste ez dela torri bere burukin konfiantzakin. Abelek dena egiten du ondo, ez da bakarrik ez, sake atera, errestoan dena, bukatu dena. Restatu pelotean gaur asko eman dio, asko, gero bukature oso ongi tantoak, eta ez gusten da oso perfectoa dela, eta horre irabazteko asko igatu gatu du besteke. Badago beste kontu bat ere gutxitan aipatzen duguna, eta kantxan duen jatortasuna eta kantxatik kanpora ere bai. Erik uste dut umek, ondo egingo luketela gaztek begiratu ezkero Abel Barriolari, beti oso postura honean azaltzen da. Bai, oso gizontasune handikin ibiltzen da, eta beti gaina patxa da, eta errespetu handikin, eta horregatik dauke nik uste fama hona. Ze parte daukazuzuk, garaipen honetan? Ni? Oso, batez. Gozatu, izan da bezala gozatu? Bai, saiatuko ba. Eskerrik asko. Zori.
Jose Antonio Olaetxea, Abel Barriolaren botileroa, parte txikia baldimada ere, partetxo bat behintzat izango du. Gustora Olaetxea, gustora Barriola, gustora Leitzetik etorri direnak eta telebistaren bestaldean daudenak, goraintziak, Leitzar guztiei eta zorionak, nola ez. Eta triste Xabier agian artekaria gaur, ezta? Gaur partidua joan den bezala, azera hori kenduta, nik uste gaur movimento txiki izan dela hemen. Bai, hasieran tikitak handi xamarra ibiliko zuten, baina badakizue partida bere alaxe hautsi dela, eta partidaren gora berei begira hasi ezkero, markagailua nola joan den begira hasi ezkero, berdin eta bakarra izan da, bana, gero 5 eta 1, 6 eta 2, 6 eta 2 raino ies egin dut, ia partidurik ez da izan. Jokoaren iraupena 10 minututik ozta pasatu da gaur ere. 10 minutu eta 20 segundu. Pilotakadak 164 besterik ez. Partidaren iraupena orotara, etenaldi mordoska izan den arren, 52 minutu. Gauza gutxi ikusi dugu, baina ikusi dugun dena Abel Barriola jarri du. Eta bere garaipena oso garbia izan da. Inork ezin dio aitzakia bakar bat ere jarri behar ondaiola. Abeli, uste dut puska baterako goi mailako pilotaria badagoela. Eta haze urteak datozkigun, Josean, guk aurten espero genian, baina tira aurten ez du posible izan, baina datozen urteetan behintzat aurten espero genuen hori izaten den. Eukik eta belokik eusten baldin badiote. Sasoi bete, noik? Barriola, oraindik ere sasoi bete betean. Eukik eta beloki. Gero Barriola, Agirrek aurten erakutsi duen maila, Olaizola nahiek, asierregia aurten ikaragarrizko jauzia emandik, Aimarrek beste gorakada bat egiten baldin badu, Goñi ere hortzago, beste batzuk ere bai, bate suerterik baldin bada, urte honak zatoztek. Bai, ala ematen dik behintzat, ala ematen dik, eta bazeok, hor pelotai mordoskatzeok, lehen urte dezente ondituk, eugita peloki, beste maila baten, diferentzi markatzetula, baina oain inguratu eta pasa, intziek aurten behintzat Barriolak, eta nik uste beste urtetan hor beste pelotari atzuke, behin ingurun izango txula, eta pelotai mordoskatzeok, behin baino gehiago, hor txapelan ingurun ibili lezakena. Dudarik ez, ea pilotari mordoska baten arteko leia izaten dugun datozen urteetan. Lehiaketaren irabazlea zein ote da? Gaurko 600 euroak nora joan ote dira? Donostian geratu dira. Donostian jokatu da finala eta Donostiatik Barriolaren alde egindu apostu Dioni Manzisidorrek eta bete-betean asmatu du. Gainera sofritu behar handirik gabe eta sorteak bera hautatu duenez, Dionirentzat gaurko 600 euroko sari bikoitz hori. Normalean 300 eurokoa izaten da, gaur 600 euro. Zorionak Dioni. Barriolak denen zorionagurrak baditu. Txapeldunak denak inguruan izaten ditu eta Ruben Beloki berriz hortxe hongo da zoko batean. Josean, ik beti esaten du. Ik beti galtzailea izaten du gogoan, ik ere lau final jokatu dituen, bat irabazi, beste 3 hor bakarrik. Beti guatzen hau, galtzailen asko guatzen hau, bakarrik izatealako, hor beste hori gozulon. Denak, txapeldunen ondon bueltaka. Eta galtzailea bakarrik. Jaun Andreok, honen bestez emango diogu amaiera gaurko emankizunari. Arratsaldeko laurden gutxi inguruan hasi gara pilota kontuekin, finalaren atarikoak eta eskaintzen. Ondoren binakako partida eskaini dizuegu. Finala ere bai, guk nahi bezain handia izan ez dela, batek bakarrik jokatu duelako, baina bat horrek ikaragarri jokatu du. Zorionak Abel Barriolari, zuei berriz, eskerrik asko, gaur ere beste hainbat alditan bezala, gurekin bat egiteagatik. Eskerrik asko, eta igande arratsalde onona pasa ezazuela. Izan ongi!